Maule Lextarreko ororena jaialai. 2017ko azaroaren laua. Beinat Gaztelumendi eta Nerea Ibarzabal zortziko handian. Begiak itxi ditut, belarriak ireki. Eta lore ximeldu batzuk ikusi ditut kontainer berde batean pilatuta. La rosa gorriak, krabelin horiak eta identifika gaitzak zaizkidan beste hainbat lore mota. Eriotzaren kontura egindako negozioa datorkit burura. Diario Baskoko eskelak, tanatorioko goxokiak, egurrezko hilkutsak eta lore dendetako saltzaileen irripar makabroa. Nitxoetako goian bego, ez zaitugu aztuko, maite zaitugu eta prefabrikatutako epitafio guztiak. Ileta bukaeretako atxekabean laguntzaitut eta antzerako esaldien faltsukeriazko perfumea. Goroldioz betetako harrizko horma bat dago kontainerraren azpean. Pintada bat ageri da bertan. Ustelak lurpera, bizitza da hundiena, irakur daiteke. Beinola, neska hile hori batek idatzi omen zuen. Begiak itxi ditut, belarriak ireki, eta lore ximeldu batzuk ikusi ditut kontainer berde batean pilatuta. Larroxa gorriak, krabelin horiak, eta identifika gaitzak zaizkidan beste hainbat lore mota. Noiz galtzen ote dute usaina loreek? Kaixo, bertso txapelketa nagusiko final aurrekoen lehen fasea amaitzeko saio bakarra falta zaigu. Azken aurrekoa, larun batean izan zen Maule Lextarren, eta puntuazioan behintzat besteen azpitik izan zen Miren. Bai, bueno, irabazlea Beinat Gaztelumendi nahiko ondo kokatu da bekera begira, besteek lan gehiago izango dute bigarren itzulian. Ezin aipatu gabe utzi Maule Lextarren euriaren presentzia. Zarata handia entzuten zen, Sabaitik, eta bertsolariak izan zuten pixka bat despistatu zituela, ezta? Bai, bai, bertsolariak da publikoa beraren ikustu dut momentu batzuetan bertsoi begira baino gehiago egon zela Sabaiari begira edo, eta dudari gabe bertsolari ere eragingo zian. Baina ben hori... Konzentrazioa mantentzeko orduan, ez dago hori kontrolatzerik. Ez dago kontrolatzerik, alaxe beharko du. Saioari dagokionez, zortziko handian, ondo ikusi genituen, ezta? Bai, batez ere azken bi bertsoaldian hiri gustatu zitzaizkidan, eta nabarmendu igual Julio Sotok eta Nerea Elustondok egindako egingo nuke. Mendiko erreskate talde batean hasi zarete voluntario lanean. Gaur irten zarete lehen aldiz mendizale baten bila. Arrazoi duzu itzataputza, hasten gara gehienean, beraz lehen bailen irten gaitezen, geure itxaropenean. 2018ko azaroaren lehenean, lore berri bat egon ez dadin, ilobi aldamenea. Beraz ez dedin mendia izan, beste ilotz baten aldare. Joan behar dugu guk zertopatzen, ote degun parez pare. Olakoetan burua hotza izan behar da alare. Bere bizia salba dezagun,
gurerikan galdu gabe. Zortziko txikian agian saioa normalean hortxe konektatzen du gehien publikoarekin, baina oraingoan etzen ala izan, ezta? Ez, bueno, baina Gaztelumendik izan zituen ateraldi politak, aipatu zuenean zenbat gara jartzeko, edo izan nola zen, jarri 11 garren aldiz Benitotani bakarri geratu arte. Niri ariketa horretan bainat gustatu zitzaidan. Bai, ateraldi politak izan zituen. Zu Iguaran tabernaria zara. Larun bat gaua da, eta bestagiroa dago zuen ostatuan. Gaztelumendi bezeroa hurbildu zaizu, 10. aldiz, kantu bera jartzeko eskatzera. Bainorion etzidan, tragorik eskeni, xuberoan etzaio jartzen edo zeni, benga 10. Ipini, ipini, solik geratu arte Benito eta ni. Solik geratu arte Benito eta ni. Kartzelakoan gauza bitxia gertatu zela iruditu zitzaidan. Gaiak oso lotuta bezala zeuden elkarrekin. Adibidez, Iguaran eta Elustondo biek arraunlari izateari utziko zioten Kontxa irabazi ondoren, biak Orioko arraunlari. Elustondok zehaztu zuen, emakumea zela eta ez zuela utziko ama izatea nahi erabaki zuelako. Baina, beste bertsoaldi batean, Ibarzabalek ama izatea erabaki duelako utziko dio kirolari, kasu honetan futbolari. Bizkat guztiak lotuta, ez? Mundik, eta aite izateagatik, eta? Egia da, Gaztelumendik aita izateagatik utziko zion bertsolaritzari. Eta bertsolaritza utziko zuen bestea, Julio Soto zen. Denak nola bait lotu zitezken. Niri gehien Sotoren gustatu zitzaidan. Uste hori sinesgarri aritu zela bertsolarian papelean. Txapelketa bate bertsolariaren zatezan nahi duena ondo eskribatu zuela. Eta gero gustatu zitzaidan baita ere nire Elustondoren baina ez dut utziko nola esan zuen. Ez dut utziko ama izatea erabaki duela. Bai, horrelako zerrat. Gainera altuago kantatu zuen eta bai, gehiagitan pentsatzen da emakume batek kirola uzten duenean horregatik dela eta gustatu zitzaidan kritika puntu hori. Zure ibilbideko unerik onenean zaude. Zure jarduna uztea erabaki duzu. Lehendabiziko bersotik zenbat urte, zenbat aro, ote dira errimata, doinu buruan igaro, lizardi dela xenpelar, Iruñako bersoaron, ta txapelketetan berdin, ongi gaizki garbi dagon, Nafarroako lau txapel, ez dira gutxi izango, ta hiru Euskal Herriko, gaur ere Maulen bizango. Bersoa asko maite dut, horregatik hemen nago, bersoa asko maite dut, neure burua gehiago, bersoa asko maite dut,
neure burua gehiago. Bersoak ez du bakarrik txalotik eta kontutik txapelketan presiotik adina dauka puntutik bezperan jarri ohean ta zenbat beldur burutik ni ere bart pasa nintzen pixkatean infernutik ta gaur austear nago naiz dirudin nagola zutik aspaldi iruditzen zait, ta nik badaukat errutik. Langintza hau ja ordaintzen, ari naizela larrutik. Kontsumitzen nijoala kanpotik eta barrutik. Kontsumitzen nijoala kanpotik eta barrutik. Bersoa bilakatu zait, kasikan gaixotasuna, faltan sumatzen dut handik, irteteko gaitasuna, bek aipatzen didazue eta beken oihartzuna nire baitan bihurtu da min baten isiltasuna. Gaurkoan ustera noa, hau nere azken erantzuna, naiz gero etorriko den epaimaiaren entzuna. Nire baitan gelditzen da larrosa eta asuna, bersozaleak urtetan eman didan maitasuna, bersozaleak urtetan eman didan maitasuna. Etxaulekue berriz, gainerako gartzelakoekin lotuta ez, baina saioan izandako beste gai batekin lotuta. Bera tratu txarrak ematen dituen, edo ematen zituen aktore baten gorputzean jarri zen, eta bueno, autokritika egin zuen. Naiz eta bere buruari jarritako zigor bakarra lana uztea zen, ba, bueno, autokritika hori ere ba, hor egon zen. Urte askoan baliatu naz, nire ospeta
boterez, neskak ibili izan dodaznik, neureak balira legez. Orain artean izkin egin deutzet, salaketei modu trebez, baina gorantz datozenez, baina gorantz datozenez, nik desagertu beharra dekot, oin neure pauso okerrez, lanbide hontan paper gehiago, espaitot merezi berez, ta parkamenik ere. Orain arteko final aurrekoak ikusita, esan dezakegu 2013ko finalistak indartsu datoztela, ezta Miren? Bai, boste kantatu dute momentuz, ez da bost horiek daude sailkapenean buru. Bai. Igandean ikusiko dugu Mendiluze nola datorren, Ark Durangon abestuko baidu azken final aurrekoan, bueno, lehen faseko azken final aurrekoan, eta han berarekin batera izango dira Iñaki Apalategi, Jon Maia, Miren Amuriza, Miren Artetxe eta Oian Aiguaran. Zai guztiak bezala arratsaldeko bostetan izango da. Behin lehen fasea amaituta, bigarren fasea hasiko dute eta han ezingo dute parte hartu lehengo fasean puntu gutxien izan duten sei bertsolariek. Bigarren fase horretan hiru saio izango dira eta gero ja bekeko final handia. Adi izango gara zer gertatzen den eta gozatu. Hor, bueno, gauza asko sartzen dira eta bueno, ba, gia da autokonfiantza bat izan behar duzula, lasai behar duzula, beso saiora, saiatu behar zara kontzentratua egoten, eta taldean konfiantza izan, eta bueno, zerbait gertatzen baldin bada, deskolokatzen zaituena, ba, zerbait ulertu ez duzuna edo dudaren bat ba, bueno, ondokoari konsultatu, baina bueno, gauza guztiak bezala ere honek rodaje bat du eta bueno, denok gure herrialdeko txapelketatik gatoz eta bueno, esan nahi dut ez dela, baina bai, bueno, horrexa ez da, baina bueno, hori da, egin beharra dagoena. Epai irizpideak subjetibo asko dauzkate ez idatzita eta batzuk objektiboagoa dira, beste batzuk subjektiboak. Baina hortaz aparte ere, badira gauza asko, ez? Nik uste dut boligrafoa gora edo bera mugitzen dutenak, ez? Eta adibidez, izan daiteke ba emozioak edo berso batek zuri transmititzen dizuna, batzutan ba teknikoki oso korrektua edo oso zuzena den berso bat eltzen ez zaizunean, ez, hor subjektibotasuna sartzen da eta batzutan ba boligrafoak gora eramaten dizu, bera eramaten dizu eta hortik asko dago, ez. Ez dakit, nik uste dut osotasun bat epaitzen dela. Azkenean zuk entzuten duzu gai bat eta entzuten duzu berso batzuk eta osotasun bat eta horren barruan dena kabitzen da eta dena epaitzen da. Baloratzen da neurria, baloratzen da doinua, baloratzen da errimaren maila, baloratzen dira baliabide paratestuala, gauza asko dira eta osotasun horrek eramaten zaitu zenbaki bat jartzera.
Nik uste dut hori zuri egiten dizun eraginetik epaitzen duzula. Hor, langa estua da, ez? Esan duzu, nondik ari den bersolaria rol batetik. Nondik ari den beretik kantatzen. Zigortu behar diot, berak hola pentsatzen baldin badu, edo zigortu behar diot nola esan duen, edo hor oso delikatua da. Ez eta asko landu dugu formakuntzetan eta horre buruz asko hitz egin dugu eta bueno, nik uste dut ba azkenean epaitu behar duzula ba zuri eragin dizuna, adibidez, ba jo, persona bat hartu baldin badu matxistaren papera edo maltratadore baten papera eta hortik baldin badabil eta koherentea baldin bada eta hori transmititzen baldin badu, ba hori baloratu, ez diozu baloratu behar zerbait gaizki egiten ari den bezala edo baino segun eta zein den kontestua zuri adibidez mingarri egin baldin bazaizu bota duen bersoa, ez? Edo erabili duen umorea homofoba baldin bada matxista, baldin bada eta zuri min egin baldin badizu, ba logikoa den bezala ez diozu nota bat altua jarriko. Zuri ez zaizu helditzen, eske zuri min egin dizu. Orduan, bueno, hor balora gauza asko baloratu behar dira eta uste dut orokortasunean gai hau oso zaila dela baloratzen. Hobe da zuten gai adibide konkretuekin begira bersoaldi hau eta bersoaldi horren adibidearekin eta bersoaldi baten gainean aztertzen ikuste dut asko saberesgarriagoa dela eta formakuntzetan orokortasunean landu dugunean gai hau ez gara hola konklusiotara heldu oso errez eta aldiz ja, adibide baten gainean lan egin dugunean bueno hor batera ditugu gauza positiboak eta aberasgarriak. Bai, zifra bajoa da. Ia da, bueno, epaitzera aterako garen hon artean lau emakume eta ama bigizonezko izango gara. Baina bai, egia da, ez dagoela hor kopuruan, ez dagoela parekidetasun bat. Egia da ere adibidez, ikusten bat mazu gai jartzaile taldea, ba, 13 emakumezko dira eta 5 gizonezko. Eta ia, justo kopuruari buelta ematea, ez? Ez dakit, agian aztertzeko zerbait izango da, zergatik bueno, ez dakit sakondu daiteken horretan, ez? Igual emakumeak erabakiak hartzeko beti mugatu dituztelako, igual ez dakit hori ari naiz esaten, baino azkenean herrialdeka datorren proportzio bat da ere bai, eta bueno, ba, nik uste dut aurrera begira, ba hori argi dago orekatu beharreko kopuru bat dela. Baita ere gustatuko litzateke aipatzea batzutan itxutzen garela kopuruekin eta adibidez ba Uxu Alberdik erabiltzen duen figura hori betaurreko moren figura hori ba importantea dela txapelketa bat prestatzerako momentuan edo epaile bat formatzerako momentuan, ez? Betaurreko moretatik epaitzearena, ezta betaurreko more hoietan uste dut denok sartu behar garela gizonezko eta emakumezko. Ez? Orduan ikuste dut epailea formatu behar dela feminismotik, epailea formatu behar da berdintasunetik, sensibilitatetik eta nik uste dut kualitate horiek dituzten pertsonak behar ditugula epaitzeko. Arraioari egiten, kazuela zarbatekin. Kazola da da, joe? Kataluniaren gatik? Kazola da! Ober txesko da egi! Motel Katalunia! Txirritagoa jasmatu!
Sultan jartzian probatutzen da, nolakoa da, entzia! Bale, bale, bale. Gure garaian bizi izan genitunak ez ditukik ezagutzen. Lasai, eh? Bale, barkatu. Ea, gaur bertso zarrak ikastera txiko da. Ea, txirretan errimak asmatzen dituzun. Ea. Ba. Aiziak bidalitu handikan onuntza, gerostik hemen dabil argin Andaluza. Argin ona zalata zakurraren dutxa. Dutxa! Zakurrak dutxa! Baina... Beno, nik tarteka eramaten dutile epaindegira. Bueno, zakurrak... Putza! Zakurraren putza, bera eroriko dekezakio putza. Ale. Bueno, a ver. Balakizue beste bertxo zarrik. Ni bai, Fernando Amezketarrarena. Horixe da txakurtxo polita. Zer izen du? Pitsita. Putzik egiten handu, ipurria itxita. Zakurraren putza. Hori, bertxoa, bertxoa... Zulo. Ba, ez, baina... Besterik? Ni bai, ni bai, ni bai! Yeah. Bultza! Zu bultza gogorro hortikan, ta bultza nik emendikan, ikusiko dek nolan dola, laizte berroriko da.